Arratsaldeon eta eskerrik asko gaur etortzeagatik. Gaur egin Ana Galarragaren Sapiens Espiluen aurrean liburu plazaratu dugu eta Buktegiren liburu guztiekin bezala doainik deskarga dezakezue buktegi.eusen. Liburu hau Espiluaren aurrean, Sapiens Espiluaren aurrean biziki gomendatu nahi dizuet hiru gauzengatik, idazkeragatik, nola ez? Gaiengatik baita eskaintzen digun gure editziak, aurre editziak eta ideak astintzeko aukeragatik. Eta gaur gurekin Joseba Ríos dugu, Joseba Norden, ez dizuet azalduko, Anak nik baino asko hobeto egingo baitu, eta Ana Galarraga. Noski Ana ezagutzen dugu, Luiar Fundazioatik baita hainbat egintzengatik ere. Beraz, solasaldia zuena da, eta gero galderak egiteko aukera izango dugu. Joseba eta Ana, zuen txanda. Oso ondo, bueno, eskerrik asko etorri zeaten guzti, pila etorri zeate batzuk mehatxu pian, eta bestio libre espero. Orduan, benetan eskertze dizuet etortzia, eta gauza bat behintzat badaukat, seguru esatia, eta da, ez zaizuela da mutuko. Ez neregatik, baizik eta ekarri dugun gonbidatuagatik, Joseba Ríos Garaizar arkeologoa da, Burgosko giza evoluzioaren ikerketarako zentrua. Da itzulpena, zenie, da. Eta tapurkatik gertu dago, eta esan daiteke dela giza evoluzioan azken garaian behintzat, eta Europako giza evoluzioan gune erreferentea. Orduan hor dauden ikertzaileak dakite beste inor baino lehenago eta hobeto zertan diren gauzak. Ez da azken orduko notizia izaten, gutxienez milaka urte batzuk izaten dira, baina gaur egungoa ulertzeko ezinbesteko jakintza ematen digute. Eta orduan, eskerrak zuri ere, eta eskerrak nola ez, Buktegiri aukera hau emateagatik. Izenburu horren azpilan, Sapiens Ispiluaren aurrean, biltzen dira dagoeneko argitaratuta dauden artikulu batzuk. Baina ez da trampa. Daude argitaratuta Luiar aldizkarian, baina bakoitza bere garaian, eta hemen bildu ditugu zentzu bat emanaz. Eta zentzu hori ematen dio, gu nor geran azaltzen dutelako ikuspegi desberdinetatik. Izenburuak egiten dio referentzia edo, aitzakiei ematen di behintzat azaltzeko 1970ko hamarkadan ikertzaile batek asmatu zuen edo bururatu zitzaion kontzientzia, animalien kontzientzia maila frogatzeko proba bat izan zitekela, animaliei egin orban bat, mantxa bat, marka bat, jarri gorputzian atal batean, eta ispiluaren aurrean konturatzen baziren, bazeukatela zerbait normalian izaten ez dutena, eta begiratzen bazion, esan nahi du, ispiluko hori konturatu dela, bere burua dela. Eta horrek nolabaiteko kontzientzia adierazten dula. Hasi ziren probak egiten tximinoekin, eta gure gertuko lehen guzueak edo esaten zaienekin, eta ikusi zuten baiet, ohartzen direla, bera dela hor ikusten duen irudi hori, ezta? Kontua izan zen, beste animalia askok ere gainditu zutela proba hori, adibidez eta zeua, hiei ere aitortzen zaie adimen maila garatua, ezta? Baina mikaketare bai, eta bere familiakoak ordan, hor hasi zinen kritika, ez du balio proba horre kontzientzia maila neurtzeko, ez da inona, pixkat baztertu zen, baina bada adierazle, bagerala espezie bat asko guza ezaguna ispiluan behiratzia, gure txilborrai behiratzia, oso narzizista gea, eta zientzia ere bada ispilu bat, eta disiplina bakoitzak ematen digu alderdi bat. Alderdi horiek azaltzen dira multzokatuta bilduma honetan, batetik evoluzioaren ispiluan, nondik gatozen, gero beste multzo batean dago ikuspegi biologiko, fisiologiko, sexuaren ikuspegitik, garuna, neuronalki nolakoa gehan, gorputza eta garunaren arteko erlazioare bai, eta azkeneko artikulua badira, ingurumenarekiko daukagun harremana, planeta edo biosferarekin nolakoa dan, eta bukatzen da estralurtarren bilaketarekin. Eta zergatik,
badao zientzialari bat izena du Agustin Sánchez Lavega, da zientzia planetarioko taldearen burua, oso pertsona ezaguna nazioartean, astrofizikari ospetsua, eta hark esan zidan, ze pentsatu handia eman zidan, eta uste dut arrazoia daukala. Noizbait, topatuko bagenu lurretik kanpoko bizidunen bat, gure neurrian jarriko, gure lekuan jarriko gintula espezie bezala. Badaukagulako ideia hori gu gerala espezie garatuena, eta kanpuan balima daukagu beste referente bat, pixka kolokan jarriko lukela. Egia lehenago ere izan ditugula horrelako zaplastekoak edo astinduak, ez da, adibidez, Saganek esaten zuen puntu hau lurdina, ikusi zutenian lurra espaziotik, ze txikila, eta ze gauza, ez da, ez? Eta guain arro, eta gero espazioan galduta puntu hau urdin hori, eta Darwin zezanik ez. Kepaltona gakortaz asko daki, hemen daukagu, eta ez zendik ezer esango, baina Darwinen ideiak ere, kostatu zen onartuak izatea horrexegatik, apaltasuna eskatzen ez digulako beste bizidunekiko neurri batean. Orduan, hau dana esan da, listo nila badaukat isiltzia, eta hitza emango diot gonbidatuari, batez ere, lehenengo atal horretan azaltzen diren artikulu askotan, azaltzen zarelako zu. Zugana jo izan dut eta zalantzak izan ditudan guztitan, eta argitu dizkiguzulako gauza pila bat, orduan saiatuko gea. Hemendik aurrea solasaldi ia 3 ordu laurdenetan edo errenditzen dugun, eta gero hitza zuek izango dezue. Tartian bururatze bazizue galderaren bat beretzako lotura daukana, lasai beldurra gabe bota, eta bestela bukaeran ere izango dugu aukera tanon artean pixkat hitz egiteko. Bai? Eskerrik asko, Ana, lehenengo gaur zu zara protagonista. Ez, jazta. No, zu zara protagonista, zu izan behar zara protagonista, zuk idatzitako artikuluak eta biltzen dira liburu horretan, eta esan nahi ditut bi gauza labur. Lehenengo eskerrak eman, gonbidatzeagatik, hori hasteko, eta bigarrena esatea, eta niri beti gustatzen zait, eta nahiko harro eramaten dut Luiar mundutik. Eta esan nahi dute mundu mailan eta estatu mailan nik beti esaten dut zientziari buruzko aldizkaririk onena dela Luiar. Eta hori argi eta garbi. Ez bakarrik kalidadeagatik, artikuloengatik, argazkiengatik, eta beti zauz ez dakit pilpilean. Beti zerbait agertzen denean, beti agertzen da Ana, galdetzen eta hori da guretzat eta niretzat harrotasun puntu bat ematen dite, halako aldizkari on bat egiten dela euskeraz gure herrian eta beitu ateratzen da ni Burgosen lan egiten dut eta estatuan ez dut ikusten halako aldizkaririk. Badaoz aldizkari batzu, baina ez dira hain onak, hain sakonak, hain ondo eginak, eta nik badakit esfortzu handia dela, eta horrexatik bai eskerrak, eta hori, niri, gustatzen zaite gai hauei buruz hitz egitea, espero dute interesgarri izango dela, eta zure hitza hartuta, zure lehenengo hitzak hartuta, zegoen garai baten, estralurtarrak ez, baina beste gizakiak topau genituela. Eta nik uste dut hori izan beharko zala momentu bat, benetan zaplastekoa, eta momentu bat oso garrantzitsua gure bizitza espezie bezala. Ze momentu batean elkartu ginen Neandertalekin, momentu batean elkartu ginen Denisovanoekin, eta momentu batean segura eskibe Floreseko gizakiekin elkartu ginen. Eta hori izan oportunidade bat ikusteko beste gizakiak beste modu baten. Eta nik uste horrexatik hain liruragarriak Neandertalak eta lakuak. Ze Neandertalak ikertzen ditugu gizakiak, baina bestelako gizakiak. Eta pixkat nik uste niretzat oso ona da jakiteko edo pentsatzeko benetan zer garen gu, gizaki modernoak, gizaki anatomikoki modernoak, zer garen gu, eta horrekin Neandertalekin konparauta ikustea
beti pentsatzen dugu, bueno, gu gara azkarrenak, bueno, pues igual ezen beste, gu gara ez dakite, hobeto klimata gaudenak edo adaptatuta gaudenak, igual ezen beste, gu halako gauzak hasten gara pentsatzen eta diskutitzen eta oso interesgarria da, eta nik uste dute zure liburua izango dela bia puntu bat jendeak halako gaiei buruz bebai pentsatzeko eta reflexionatzeko. Zelako zergatik azken filosofiaren galderarik garrantzitsuna dira horiek, ez da, ze gara gu, nondi gatoz, eta hori guztia jorratzen dugu eta nire gustatzen zaite hori arkeologiak ematen digu aukera gai horiei aurre egiteko eta pentsatzeko. Bai, eskerrik asko esan dezun guztiagatik eta Buktegi alderdi horretatik bada guretzako baita ere, aldizkariantzako sekulako aukera eta horregatik gaude oso eskertuta iristeko normalian aldizkariaren irakurle izango ez diren horientzat. Azken finean gizarteratzea da gure helburua, zientzia gizarteratzea eta kultura zientifikoa edatzea gizartean. Zertarako? Gizarte hobea egiteko. Eta gizarte arduratsua eta irizpideduna. Jakiten degunean Txinan genetikoki eraldatutako umia jaio diala, horren aurrian nun kokatzen gehan eta zer pentsatzen dugun horri buruz, kriterio batekin eta irizpide batzuekin erabakitzeko, ze jarrera daukagun, erraustegi bat egin nahi bali madute hemen bertan, edo txertua jarriko dizkiguen gure seme-alabei. Horretarako oso medio onak dira Buktegi bezala, gizarteratzeko berez, igual aldizkarira iritsiko litzateken jende horrengan. Ja sarrera bukatuko dugu. Eta hasiko geha hasieratik, eta hasiera izan zen, gogoratzen naiz neandertalei buruzko albiste bat atera zala, uste dut izan zala sekuentziazioa egin zutenean edo, eta orduan joan zuregana, eta albiste hori ulertzen erakustia zaparte, horrez gain, esan zenidan esaldi bat, etzala izan titularra luzegia zalak hori izateko, baina esan, ingo bagen topo neandertal batekin metruan, ez genuke gugandik desberdintzkotzat hartuko. Bai, hori, adibide hori... Eta hori izan zen niretzako txoke bat, ordura arte beti pentsatu genuen, neandertalak desagertuta zeudenez, esan nahi du, normal, haiek desagertzia gu hobea garelako. Claro, hori izan da, ez dakite, azaltzeko modu tradizionala, no? Beti pentsatzen dugu, iraundu egin diren espezieak, iraundu dira hobeagoak direlako, no? Eta, claro, diskurtso hori nahiko eurocentrista, razista eta alakoa izan da, no? Porque hori aplikatu dezakegu espeziei, ez da, baina bebai herriei eta arrazei eta jendeei, no? Eta beti hori darwinismo historiko eta darwinismo sozialaren parte bat zan hori, eta beti pentsatzen hori neandertalak desagertu ziren, ez zeudelako gu bezain ondo adaptatuta edo ez zirelako gu bezain azkarrak eta alakoak, no? Eta puntu hori beti egon da, eta gaur egun bebai neandertalitza erabiltzen da iraintzeko, jendeari iraintzeko, neandertal bazara. Behitu, justo anekdota bat, orain dela 3 egun atera zen Twitter kontu bat, deitzen zala Atapuerca Vox. Bai, ikusi da. Claro, eta zan, hori, Vox iraintzeko Atapuerca hitza erabiliz, no? Esaten, behitu, zuek atapuerkakoak bezala sarien, no? Eta halako gauzak beti erabiltzen dira, eta nik uste dut neandertalak izan diela, igual oso kaltetuak izan dira. Karikatura bat izan dira eta erabili izan dira, eta justifikatzeko beste... Iraintzeko eta justifikatzeko beste gauzak, eta horrexegatik ekarri dut hau, hau izan zen nik uste dut 50 garren urteko hamarkadako filme bat,
eta zelan agertzen ziren neandertalak, no? Ba, brutoak, ez dakiz erastokilo batzuk, behitu hemen, ba, hori egurrezko makilarekin, zua egiten, emakumeak holan gaizki tratatzen, eta hori izan da pixkat basatiak, tuntuak, eta hori izan da jendeak eukiduen, eta nik uste dut jende asko jarraitzen dau pentsatzen alakoak izan zirela, no? Zuek evidentzia asko topatu dituzue, erakusten dutenak, oso ondo egokituta zeudela bere lekura, oso adibintzua zirela, bazeukatela gaina abstrakzio maila bat, nolako frogak aurkitu dituzue? Hau izen aldatzen, nik uste dute 80. hamarkadean, no? Eta izen aldatzen zehatz-mehatz ez dut ikertu oso ondo zergatik aldatu zen ideia hau, baina abia puntu bat izan zen, momentu baten zegoela beti gauza onak arkeologian edo aztarnatiketan agertzen ziren kolekzio onak, pieza, arte mueble eta lako gauzekin. Arte mueble da eraman daitekeela. Bai, hori. Eta agertzen ziren aztarnategi eta mai horiek beti gizaki modernoak ziren. Eta zegoen, Frantzian zegoen kultura bat, deitzen zala Châtel-Perroniense, eta horretan, suposatzen zen lehenengo gizaki modernoak zirela Europan. Eta momentu baten, 70. hamarkadaren amaieran eta 80. hamarkadaren hasieran, hasi zen topatzen Châtel-Perronienserekin batera neandertal arrasto batzuk. Eta orduan guztiz aldatu zen irudia, esaten zuten, hauek neandertalak die, eta gauza guk pentsatzen genuenak bakarrik gizaki modernoak egiten dituztenak, neandertalek egiten dute. Eta nik uste dut hortik hasi zen, jendia pentsatzen, igual neandertalak ez die hain tontuak, ez die ez da zer. Hor, egon gara borrokan, 30 urte, egon gara borroka bizia, porque batzuk esaten zuten egiten zuten hori, baina imitatzeko gizaki modernoa, eta beste batzuk esaten zuten, die neandertalek asmatutako gauza bat, eta beste halako diskusioetan ibili gara, baina... Ilobiratzeekin, adibidez, hori da gauza bat baita, eztabaida oso sutsua... Behitu, jarriko txuet... Hori beti pentsatzen dugu, gehala ilobiratzen ditugunak hildakoa. Eta neandertalak... Jarriko txuet adibidetxo bat, badago, orain, pasaren urtean argitaratu zen artikulu bat esaten neandertalek gai zirela Labarretako artea egiteko. Espainian agertu dela kobasulo batzuetan, eta gero ipiniko dute horren argazkia. Lan hori sinatzen duen ikerlari batek, Paul Petit, Oxfordeko unibertsitatekoa, orain dela 20 urte, 30 urte ja. Berak argitaratu zen artikulu bat esaten neandertalak ez direla kapazak ez da bere bizilekuak antolatzeko. Eta dago, artikulu horretan frase bat esaten duela, kaka egiten zuten, jaten zuten leku berean. Eta karo, hori esaten baduzu... Hori ez da animaliak ez dut egiten. Bai, hori da. Hori, ez ziren astokilloak ziren, tontuak, baina benetan. Ez da animaliek ez dut egiten. Eta 30 urte pasata gero, ikerlari honek defendatzen dago neandertalak dela gai artea egiteko. Holan aldatu da pelikula, baina pelikula eta movida honetan eduki ditugu gure liskarrak eta jarraitzen dugu liskarrak edukitzen. Baina oin onartzen da neandertalak daukatela pentsamendu simbolikoa, hitz egiteko gaitasuna, kultura transmititzeko gaitasuna bebai, eta gero, momentu batean, konturatu ginen, neandertalak, egon zirela Europan 200.000 urte. Eta 200.000 urte ez bakarrik Europan, hegoaldeko Europan, iparraldeko Europan, Siberian eta leku guztietan. Eta 200.000 urte horietan, pairatu zituzten aldaera klimatiko izugarriak. Glaziazioak, interglaziarrak, izugarriak. Orduan, bere mundua aldatu zen asko. Eta haiek,
adaptatu ziren eta 200.000 urte egon ziren Europan, no? Bueno, Eurasian, esango dugu. Baina momentu baten agertzen da gure espeziea. Eta justu momentu horretan hasten dira desagertzen neandertalen arrastoak Europan. Orduan, klaro, hortik atera genuen ondorio oso zuzena, no? Eta ondorio zuzena zen, gure espeziea etorri zen ez Europara, hor liskarra egon zen bi espezien artean, eta garaia atera zen gure espeziea. Hori da, eta beziak zian galtzaileak. Hori da. Eta orduan, beti gertatzen da historian, galtzaileak zelan gelditzen dira, pixka bat mespertsatuak eta... Historia irabazlia idazten dute, betitik. Hori da. Eta orduan hori gertatu inda. Baina, klaro, gaur egun gaude finago ikertzen gauzak, pixka bat gure pentsamoldeak aldatzen eta gauza beste ikuspuntutik ikusten, eta ari gara konturatzen, akaso neandertalen desagerpena, igual azken ukitua izan zen gure espezie etortzea Europara. Baina neandertalen desagerpena zegoen bere ez dut esango bere ADN, baina zegoen bere gizartean, bere kulturan, bere bizimoduan, zegoen hori desagerpenaren arrazoia. Beste gure espezian, beste zibilizazio batzuk desagertu dian bezala. Adibidez, Egiptoarra garatu ziren eta gero desagertu zen zibilizazio bezala, ez espezia baina. Baiak ere gauzadera, orduan, bueno. Ari gara ikusten daukatela neandertalek, daukatela demografia nahiko konplexua, dauzkatela momentu batzuk diela oso onak eta espantzio izugarria daukatela, edapen izugarria. Beste momentu batzutan populazio horiek gelditzen dira pixkat isolatuak, gero hortik dator bere genetikaren pobrezia edo... Hemen herri txikitan eta baiara oso txikitan gertatu izan dut. Eta bere... Gaixotasunak eta bere sare sozialak, ez Facebook, baina hori, talden arteko sareak joaten dira pixkat desegiten, taldeak gelditzen dira gero eta isolatuagoak, eta hor ez dakite, beherakada progresiboa, oso luzea, oso geldoa, eta horretan ailegatzen da momentu bat neandertalak joaten dira desagertzen, eta segurazki azken ukitua izan zen gure espeziea etortzea Europara. Baina nik beti esaten dut imaginatu dezakegula gure espeziea zala etorri Europara, segurazki neandertalak desagertuko ziren. Dago momentu bat dago historian, 70.000 urten gutxi gora bera, hortik aurrera ikusten da neandertalen zibilizazioa esan dezakegu, behera joaten dela, naiz eta justu azken urte horietan egiten dituzte bere artelanak, bere espresio simboliko garrantzitsuenak, baina justu momentu horretan joaten dira desagertzen, eta adibidez azken pasan urtean argitaratu genuen artikulu bat, esaten gure espeziea ailegatzen da Kantauri aldera, jada neandertalak ez daude Kantauri aldean. Topatzen dute, guk pentsatzen dugu gure espeziak topauzuela lurralde hau guzti zutzik, gizaki barik. Eta hor beti esaten du desagertu, baina desagertu, guain arte hitzin dugu arrasto fisikoei buruz, eta horrelako evidentzia fisikoa topatu dianak, baina oso hildo garrantzitsua da eta informazio asko eman du da genetika. Genetika arkeologian sartu da, eta horrek ere informazio handia eman du. Eta ara nun, adibidez, erakutsi izun, gizatalde horiek, gurea
eta neandertalak hibridatu egin zirela, ondorengoak izan zituztela, eta gu badaukagula gure geneetan, haiengandik jasotako geneak bai. Orduan, zatitxo batian gugan bizi dira, oso poetiko gelditzen da horrela esan da, baina geneek hori esaten digute. Orduan horrek ekartzen du beste galdera bat. Eta da, definizio klasikoak esaten baldin badu, espezieak elkarren artean hibridatuta ere, bi espezie desberdin baldin badia ondorengoak ez dutela, ez diala ugaltzen eta galdu egiten direla. Horrek esan nahi du orduan, ez da hola arrazoirik esateko bi espezie desberdin giala, ja gizatalez hitz egitea segurua da, nik ziurrera jotzen dut eta ja gizatalez esaten dut. Bai, oso gauza komplexua da, eta nik uste dut dano gaudela pixka bat koloka baten. Gero Denisobarrak etorri ziren, oie bakarrik ezagutzen dira genetikagatik, ez dakigu illa ezerrez haiei buruz? Ez dakigu ezebez, dauze hiru ezur zati txikitsuak eta listo, eta gehiago... Bueno, bai, badakigu gurekin eta neandertalekin hibridatu zirela, guantxe atera da gaina neandertalekin hibridatutako adar batek eukizula gara, eta gero berriro gurekin ahaztu zirela, bueno. ADN zarraren emaitzak eta ari kolokan jartzen dakigun guztia, eta zuk esan duzun bezala, normalean filogenia talako gauzak egiteko eta espezieen arteko espezie fosilien arteko taldeak eta multzoak egiteko zer erabiltzen zen, zurrak, zurraren tamaina, ez daki zer, proporzioak, ez daki zer, gauza batzuk. Hor neandertaletan bai ikusten da, fizikoki oso desberdinak dira, ez zurra. Oso desberdinak dira, orduan oso erraz identifikatzen dira neandertalak eta bizaki modernoak. Oinari gara pentsatzen, eta hau nahiko interesgarria da, klaro, gu beti esaten bai, neandertalau, baina, oin, zabaldu dugunez posibilitatea, hibridoak eta alakoak egoteko, jende batzuk hasi da esaten, bueno, igual karakter hau ez da ingarrantzitsua, igual hau pentsatu behar dugu, eta ikusiko itxugun ikustu dute urrengo urtetan, neandertaltzat eman diren arrasto batzuk, pasako direla igual hibridoak izatera, eta aldrebez, eta nik uste dut irudia nahaztuagoa aukiko dugula urrengo urtetan, eta gero etorriko da beste momentu bat, dana kolokan jarri eta dana nahaztuta, eta gero etorriko da barealdia. Zuk emandako beste titular bat da, justu Denisobarrak eta azaldu ziren garaian, eta komplikatu zitzaigunean ordura arte genuen eskema, evoluzioa ez dugu imaginatu zuhaitz bat edo lerro zuzen bat, antzagio dauka sastraka bat. Bai, hori da, oso zaila. Nik oin esaten badiate, adibidez, Denisovanoak, ze dakizu Denisovanoak boriz? Badakit dagoela aztarnati bat Siberian, deitzen dela Denisova, hor agertu direla arrasto batzuk, eta den zarra egin dute, analizia egin dute, eta ondorioztatu dute hori dela beste espezie bat. Eta gero, hor, aztarnatien bertan topatu die bai neandertalak, topatu die hibridoak, orduan aste horrazte bada, eta nik uste dute oso zaila da jarraitzeko gainera, astero agertzen da artikulu berri bat, eta gaude pixka bat galduta. Eluia Galdezkariari izena kendu dio zientzia eta teknologia, baina egon zen momentu bat, pentsatzen genduna jartzia, Eluiar eta arkeologia eta evoluzioa zela total, beste zertaz ez geruritzeit. Baina benetan pasada da, gaur egun, daude taldeak analizatzen aztarna berriak, analizatzen aztarna zaharrak, analizatzen sedimentuak, analizatzen zur zatitxoak agertzen direnak olan eta esaten dute hau gizakia da, analizatzen dute eta topatzen dute hibrido badala. Eta gero dago jende pila lan egiten analizatu duten emaitzekin, konputadorekin eta ordenadorrekin nola integratu? Jolasten eta egiten modeluak eta orduan, astero benetan, astero agertzen da artikulu bat eta jarrai ezina da. Nik
nik esan dut ja ez dudala... Ez dizu sinisten. No, benetan, ezin dut jarraitu, oso zaila da jarraitzea, eta ulertzea zer ari dan gertatzen, eta ez bakarrik Neandertal eta gizaki modernoen arteko historia honetan. Adibidez, neolitikora pasatzen bagara, ADN zaharra ari da aldatzen, dakigun teoria guztiak eta irudi guztiak, eta ni nau benetan ez da nire espezialitatea, eta nau guztiz galduta. Neolitikoa da, nekazaritza eta bertzaintza saldu zanean, duela 10.000 urtetik komunzka, hemen berriagoa, baina, 10.000 urtetik, eta egila da, adibidez, ogila ordura arte etzala egiten eta pentsatzen zen, eta hemengo ikertzaile batek, Amaia Arrantzek, topatu zituen arrasto batzuk erakusten dutena paleolitoan alegia. Nekazaritza asmatu edo garatu aurretik. Lehenengo aztapenak. Hori da, dagoeneko egiten zutela ogila, orduan egila da hain aztarna gutxitatik ateratzen diala ondorioak, ezinbestekoa dezuela beti zalantzan jartzia eta aztertzia berriro zuek egindako ikuskera hori, jasotako informazio berriaren ari gara sartzen informazio berri hori gure modeloetan, baina egia da gero atxera egiten baduzu apurtxo bet eta ikusten baduzu irudi orokorra, igual modeloa ez da aldatu hainbeste, baina joan behar zara pixkat atxera, ikusi dana eta... Perspektiba hartu, ez da? Venga, sartuko naz berriro saltzan, no? Eta baina gau momentu baten nik ustute gai hauek direla oso deigarriak eta jendia da, esaten zut, astero agertzen da zeo zer, eta egunkarietan agertzen die berriak, eta nik ustute ni banao galduta, imaginao, espezialistak ez dienak, no? Eta benetan, pentsatuko dute ezakizula askorik baina. No, ni naiz espezialista gauza hauetan, eta batzutan benetan oso zaila da jarraitzea. Batez ere esan dezun horregatik, ez? Genetikak ematen duen informazio integratzean, nola egiten dian gero kalkulu horiek eredu matematikoak dira, eta hor errore marginak eta segun ze sistemara bitzen da. Nahiko komplexua da. Hori interpretatzia, ez da? Guk azkenean hartzen dugu emaitza gordina, eta hori, emaitzekin saiatzen gara gure buruan emaitza horik jartzen, eta baina ere gauza oso interesgarriak atera dira. Hortik, adibidez, lehen esan dudan bezala, Neandertalak bere momentuan eukizutela koie botella bat, bere populazioan, no? Eta hori genetikari esker dakigu, eta gutxi gora bera kokatzen dugu garai baten, eta garai horretan justo dagoela krisi klimatiko bat, justo interrelaziarra bukatzen da, eta apatean hotza hasten da izugarri oso azkar gainera, eta oso azkar, 1000 urtetan. Martxoko aldizkarian Artikon ikertzen duen neska batek kontatzen du justu nola dian bapateko zaldi horiek eta azaltzen da, justu momentu horietako bat. Guretzat, arkeologoek daukagu problema bat. Arkeologo ozeanografoak etortzen. Eta klimatologoak daukagu problema bat, eta esaten dugu oso azkar, eta, klaro, 1000 urtetan gertatzen aldaera bat. Azkar da, zentsu baten bai, ikusten badugu lurraren historio osoa, bai. Hori da, erreferente hartzen duen gure burua edo hartzen duen planetaren historia. Baina hau oso kuriosoa da, askotan ulertzeko eta saltzeko paleolito garaiko gauzak jarraitzen dugu gure eskema temporalekin. Eta egiten dugu historiatxo moduko gauzak, eta hori horrek batzutan sortzen ditu arazoak, ulertzeko arazoak. Azaltzen badugu adibidez, zelan gure espeziea zelan sartu zen Europan, hori, azaltzen badugu hori, unoak zelan sartu ziren Europan bere garaian bezala, jendeak pentsatzen du, hau gertatu zen 10 urte. Urtetan, ez dakit, baina prozesu hori egon ziren, lehenengo aztarnak egon ziren igual 8.000 urte Europa osoa bereganatzeko eta konkistatzeko komila artean.
Claro, hori 8.000 urte da denbora, imagino zenbat belaunaldi, zenbat jendea pasau zen hortik, zenbat joan etorri, nahaztu, joan, abandonau, zenbat talde, gizaki modernoen taldeak gelituko ziren isolatuak Europan eta desagertu. Ez que 8.000 urtetan, pasauleike edozein gauza. Eta, claro, pentsatzen badugu, gure pentsamoldearekin pentsatzen badugu, eta ikusten badugu hori, eta saltzen badugu historiatxo moduko zerbait, jendeak pentsatzen da, hau gertatu zen, hori 10 urtetan. Eta hau prozesu historiko guk ezagutzen dugun bezalakoa izan zen, eta bebai azalpenak alakoak die, eta batxutan horretan egin behar dugu lan gehiago, azaltzeko beto. Hor gertatzen da antzeko zerbait adibidez irudikatzen danen, eta irudi bidez horrela iritsi zaigu, gainea adibidez eskola liburutan eta lan banaketa nolakoa zen, generoaren araberakoa, eta hor jotzen da beti eredu oso tradizional batera berez ez dakigunean. Eta, adibidez, emakumea biltzaile eta zaintzarekin lotzen da, eta eiztaria, arra, tresnak gaina topatzen dianak arrizkoak eta beti daude lotuta eiza edo gerrarekin, baina, klaro, oialezkoak edo jatorri vegetala daukatenak ez dute iraun, ez dakigu ze konplexutasun zeukaten. Orduan horre badaude baita gaur egun, beste begi batzukin ikusita, beste modu batera. Bueno, azteko bi gauza honekin. Lehenengo gauza, paleolito garaia eta esango dut garai osoa, paleolitoa, oso luzea da. Giza espezie ezberdin pila egoten dira hor, egoera ezberdin pila egoten dira, eta aniztasuna da nagusi. Eta igual, talde bati buruz dauzkagun ideia, ez die balio beste talde bat azaltzeko. Orduan, ideia orokorrak, batzuk bai die baliogarriak, baina beste batzuk ez. Eta hau azaltzeko oso erraza da. Pentsau gu bat, eta esan, zelan banatzen dugu lana? Gure gizartean modu baten, baina gure gizarte barrun bebai dauz modu ezberdinak, baina gure gizartea konparatzen edo alderatzen badugu beste gizarte batekin, ezberdin izango zen. Adibidez, herrialde islamikoetan beste modu batera daude banatuta lanak eta orduan ez dau erantzun zuzenik eta erantzun orokorrik ez da. Hori hasteko. Eta gero, zer dakigu berez, zer dan dakigun ideia edo egia bakarrak. Adibidez, ernaltzea eta umeak ikitzea, hori bakigu. Hori emakumeak iten zuten lehen hori bai. Orduan, hori da gauza ia bakarra. Eta honekin lotuta dauzen beste gauza asko. Adibidez, orduan dagoen emakume bat, ez zen oso azkarra izatea, eizan ibiltzea, adibidez. Ies egiteko eta... Edo umeen zaintza bebai pentsatzen dugu eta primate artean eta hori ematen da eta ez daukagu beste igual egongo zien egoera berezirik, baina normalean, orokorrean, normalean emakumeak arduratzen dira lehenengo urtetan. Hortik aparte, iarik ez. Adibidez, eizan ibiltzeko, ze behar duzu, arma hon bat, pixka bat habilidadea, jakite animaliak zelan mugitzen diren, eta hori egiteko emakumeak egongo ziren, kapazak bebai egiteko. Egia da, arrasto biologikorik oso gutxi dauzkagu, ez daukagu hainbeste egiteko analizi igual detaiatuagoak jakiteko zenolako zauriak eta zenolako desgastiak dauzkaten emakumezkoak eta gizonezkoak. Ez daukagu behar ditugun froga guztiak. Orduan, nik beti pentsatzen dut, segurazki emakumeak egongo ziren bebai eizan,
gizonak bai fruituak... Batez ere garaia zanian, claro. Bai, gizonak bai fruituak batzen, eta danok erremintak egiten, eta gizonen artean egongo ziren batzuk oso abilak erremintak egiteko, eta emakumeen artean egongo ziren batzuk bai oso abilak egiteko erremintak. Orduan, iaia ez dakigu ezebez, baina bai ari gara ideia hori sartzen, eta nik uste, bueno, orain dela ja 4 urte, egin genuen exhibizio bat zenien, eta zan gure ikerkuntza zentruan, antolatu genuen exhibizio bat esan evoluzione con perspectiva de género. Eta ideia zen... PDF-a interneten eskuragarri dago, Google jartzen badezue... Eta ideia zen hori, pixka bat kolokan jartzea aurre iritzi horiek, eta pixka bat pentsatzea ze frogak dauzkagu honi buruz. Eta hasi ginen pentsatzen eta oso froga gutxi genituen. Orduan, baina segurazki egoera ezberdinak egongo ziren, eta pentsatzen dugu bai, segurazki talde hauek zeuzkaten bere norma sozialak eta bere antolakuntza, eta orduan egongo ziren egoerak batzuk segurazki oso markatuta egongo zela hori generoen arteko bereizketa, eta egongo ziren beste egoera batzuk igual esen izango. Eta ez egoera bakarrik taldiak eta garaiak bai, eta bebai biologikoki, adibidez, beste primaten artean ikusten den hori dimorfismo sexuala eta hori gure espezian ez da ikusten hain markatu. Ez da fizikoki hain besteko aldia arratan. Hori da, orduan horrek bebai badauka bere zer. Eta horrela juntzeate, zalantzan jartzen gauza, nik uste dut, ia danak azken aldi honetan adibidez, beste bat. Ikuspegi oso Europa zentrista eukida arte paleolitokoa buruz. Zergatik, hemen topatu dalako. Baina ara non, gero bilatu danean, topatu da beste leku batzutan, adibidez Indonesian. Hori da. Claro, beti... Irudita daukazu zerbait? Ez, hori buruz ez. Daukate hemen... mapa... Bai, hau xobeten hau utzi bestela? Hau da Europar zentrismo hori erakusgarri, marabila da. Disiplina zientifiko guztiak kokatu behar dugu bere testu inguru historikoan. Eta non sortzen da paleolitoren non sortzen da paleolito disiplina bezala, da arkeologia disiplina bezala, gure mendebaldeko munduan. Eta noski, lehenengo historia aurrelariak eta lehenengo arkeologoak hauek jorratzen izan ziren Europarrak, eta egon ziren Europan lan egiten eta Europako aztarnategiak aztertzen. Eta horrezegatik beti egin dugu hori azalpenak eta dana beti daude oinarrituta Europan daukagunean, daukagun informazioan. Baina, klaro, azken urtetan hasieratik hasi zen hori Afrikako arkeologiarekin, zelan Afrikan hasi ziren lan egiten, taldeak, eta deskubritzen hori gizaki oso zaharrak, lehenengo harri tresnak, eta hori la cuna de la humanidad, eta orduan hori aldatu da pilo bat, eta egia da Europa jarraitzen da izaten oso interesgarria, adibidez Neandertal eta gizaki modernoen arteko historia hori kontatzeko, baina gure historiako beste historia guztiak kontatzeko, Europa ja ez da gain interesgarria. Afrikan daukagu... Hori da, Afrikan daukagu parte bat, baina zuk esan duzun moduan. Hasi esan zen, oso astuta egon zen, bere garaian egon zen oso... Lasai. Etzan egiten da gaina paleontologoak nola topatu zituzten fosilak eta hola trukatuak eta hortxinan eta egontzian nik uste dut asiakiko mesfidantza puntu bat ere eukidula bide batiak. Hola, ekialdeko. Eta jarraitzen dute zalantzan jartzen. Baina Indonesian topatu dituzten paleolitoko irudiak daukate antza handia mengoekin, eta esaten zian Diego Garate da berekin batea hemen ikertzen, guantxe pasako da Euskal Herrira.
baina Diego Garaterekin egon nintzen azkeneko aldian zan justu Indonesian topatu dituzten hori buruz. Zantzian, ez horri buruz idatzi aldizkarian da, zer galdu dut. Eta orduan, han topatutako hauek bezin garatuak dira, bezin komplexuak, perspektiba daukate landuta hauek bezalaxe, aprobetxatzen dute kobazuluan dauden zahartu irterak eta hori emateko volumena, orduan, era berean daude ikusita, animalia beste batzu dira, han beste batzu bizi dialako, baina era berean, eta teknika berdinarekin daude eginda, eta garai berekoa dira. Orduan, ez da posible, ez dauka, bueno, hipotesi bezala bota laike, baina ez da oso zentzuzkoa pentsatzia, hain leku desberdinetan, munduko bi puntatan, bururatu zaiela, modu berean interpretatzea gauzak esan nahi du, seguru asko. Hori da posibilidade. Hori da bat. Nik ez dut. Diego atzera botatzen zu. Claro, dauz bi posibilitate. Hori izatea, eta hori izan leike pizka zaila, eta beste posibilitatea da, topatzea bi puntuen arteko gune bat, hor sortu zala. Zaharragoa bi hauena baino, eta gero hortik eratu zala. Hori hipotesi bat dala. Hori nahi du Diego. Eta ez dugu oraindik topau ekialde hurbilean edo Afrikan ez dugu topau alako. Bai, esatezu, India partian da hola, ekialde hurbilean. Baina segurazki egongo urrengo urteetan hasiko die agertzen alako gauzak. Zeolako utxuniak eta horregatik etorriko gehanea, horrelako utxuniak lehen hori gertatu dira eta utxunen nabarmenetako bat izan da, justu, gaur egun Euskal Herria deitzen dioguna eta are gehiago zehaztuta Bizkaia eta Gipuzkoan, ez ziala topatzen. Bueno, eta Araban ez dago, oraindik ez dago. Hor bai jarraitzen dago utxunea. Baina ezakite zer da utxunea. Utxunea da, bazeudela horrelakoak Frantziako hegoaldean, gero Kantabrian, ez da, lanok ezagutzen ditugu hemengo kobazulotan, eta hemen tarte honetan ez. Oso gutxi. Oso gutxi. Ezagutzen duzuen Santimamine, Ekain. Hori da. Orduan, Diegok eta Josebak erabaki zuten bere denbora libria dedikatzea, utxune hori betetzea, eta guztade lortu dezuela. Oso zebeintza topatu dezuela. Bai, azken hasi ginen 2010ean topauen un askondoko koba, eta hortik aurrera, hogiren bate koba berriak edabarretako artearekin topau dira. Eta koba bakoitzean zenbat? Bizkaia eta Gipuzkoa, eta koba batzuk oso aberatzak, oso deigarriak, eta... Ez bakarrik asko gainet desberdinak, modu desberdinetan egindakoa, buztina moleatutakoa... Hori hemen errenterian, aizbitarten. Eta koba batzutan gainera izan diera guztiz, bizitatuak, adibidez, Lumentza dagoela Lekition, topau genituen bi bisonte, eta gainean zegoen idatzita. Grafitiekin eta... Begila oso entrenatuta euki behar dezu hori ikusteko. Eta utxune hori bete dugu Bizkaia eta Gipuzkoan, baina Araban oraindik ez. Hori da, bueno, Nafarroaren justo alde Atlantikoan bai agertu die batzuk, Alkerdi bi, oin dela gutxi, baina Araban ez, eta Nafarroko alde Mediterraneoan besta. Orduan nik uste dute hori bai da, badagoela zerbait, baina nik uste dute agertu behar direla. Bai, eta zuek ziur zeundeten izan behartzula, zergatik? Bai, bueno, justo gure lurraldea dago erdian. Autopistan nun daude gaur egun. Bai, hori da, pasatzen dira Frantziatik Santanderrera jateko pasatzen gara hemendik. Eta gainera, bagenituen zenbait aztarnategi artearekin ez, baina lanabesekin eta okupazioekin orduan, beti esaten genuen, ez da posible, hain gutxi egotea gure lurraldean. Eta egia da, esan posible eta agertu dira. Eta frogatu dezue. Zein da zure kutxuna? Ola ilusio gehien hain dizuna? Labarretako artean? Lena beti, askondo izan da. Lehenengo gaitasun. Bai, izan zen gainera, desegitea gauza asko. Askondo dako bat dagoela arroi baten,
esan desegin, vamos, por Kantunduro, vamos, gelditu ziren makinak oso gertu. Alegia, arrobila gelditzeko esaten dutenean, badauzkatela arrazoi zerilloak hori eskatzeko. Horretaz aparte, koba oso maltratatuta izan zen, bi zaldi adibidez agertu ziren zute baten gainean, eta gaur egun daude guztiz belztuta eta oso egoera kaskarrean. Baina gero, horre agertzen dien zaldi batzuk marrastuta gorriz izugarriak, oso politxak, eta gainera ziren nahiko zahartxuak, no? Porque hemen geneuzkan artea zan batik bat, Magdaleniense arokoa, die azken iztari bilatzaileak, 14.000 urtetik aurrera. 14.000 urte, hola? Eta hau zan 10.000 zaharrago. Eta hori izan zen, benetan, hori betetzea, ez bakarrik utxune bat, gainera agertu zen gune pixka bat barrualdean, horre zen agertu, nik uste dute barrualdean dagoen bakarra dela, jarraitzen dela, eta zen ustea, hori, aurreritzi batzuk, aurreritzi pila, eta hortik hasi ginen pentsatzen, hemen baldin badago segatik ez, hemen, eta hasi ginen topatzen bestelako koba, bai. Labarretako artean hori da nire kutxuna, bai. Zer gelditzen zaizue, hola... Bueno, arabaz aparte, baina ez bestela pixka bat. Ondira jota, hola... Gauza pila gelditzen die topatzeko, eta galdereak erantzuteko. Adibidez, esango txuete, orain dela orain dela 30 urte edo, agertu ziren enziklopedia batzuk, hiru enziklopedia, igual ezagutzen duzu, igual etxean eukitzen duzu. Eta hor agertzen da, hori, historia horrean, no? Eta agertzen da, paleolitoa, eta agertzen dira aztarnategiak olan. Eta esaten da, paleolitoan gutxi gora bera orain dela 1.000 urte eman zen. Gaur egun, dakigu paleolitoa 1.000 urtetan ez dagoela, horre da erdi paleolitoa, neandertarak die, eta hori guzti. Ideia hori jarraitzen da eta errepikatzen da testu liburuetan. Eta daude aztarnategi batzuk eta arrasto batzuk Euskal Herrian, interpretatu ditugu paleolitokoak bezala. Esan nahi dut, paleolitoa da gizakien lehenengo kultura, eta Europan gutxi gora bera ematen da orain dela 900.000 urtetik 300.000 urtera, gutxi gora bera, tartu horretan, bale? Eta dauzkagu... Asko zazarra, leheno guztien zana baino. Asko zatzera goiten agia, orokorrian danian. Bai. Eta dauzkagu aztarna batzuk, hemendik pieza bat, hemendik ez dakiz hemendik... Eta horiek guztiak normalean kokatzen genituen paleolitoan. Hasi gara industen aztarnategiak eta ikusten gauzak ondo behar den moduan, eta oin ni ez nago hain ziur hori guztiak diela paleolitokoak, pentsatzen dut diela askoz gazteagoak. 200.000 urte edo 1.000 urte. Orduan hori faltatzen zaigu, ze oso gertu daukago eta puerka, eta kanta hori osoan ez daukagu paleolito argi eta garbi alakoa datatuta eta ez daukagu, ez dugu topau. Eta hori faltatzen zaigu. Eta niri hori topatzea gustatuko litzaidake. Baina, esan behar dut oso zaila izango dela. Oso zaila, topatzen dutenean eta leku denetan azaltzen denean, ni izan batigan. Jarriko txuete adibideat, oin nago industen Aranbaltzako aztarnategian, dagoela barrikan, da Irezabalako aztarnategia. Aranbaltzakoa igual gogoratuko dira, atera zenuten... Egurtresna hori atera zalako albistegietan. Bai. Euki genuen pasen urtean gure gur holan. Baina Aranbaltzak dauzka beste altzor batzuk aterako direla horren urtetan, baina, bueno. Gauzia da, Airezabalako aztarnategia da, eta... Ez dauko bazulo baten barruan, da hondartza baten onduan, orduan, bueno, pixkat desberdina. Eta daukagu deposito sedimentarioak itzelak. Sedimento, egon gara egiten perforazioak,
eta iego gara 8 metrora, eta segurazki egongo die askoz gehiago, no? Ez 20 metrora ez gara iegoko, baina badau potentziala, no? Eta adibidez, lehenengo 2 metrotan daukagu ja 100.000 urteko aztarnak. Orduan, hori izango zen leku bat posible topatzeko gauzak oso zaharrak. Baina, industeko iaia ezinezkoa da. Aiba. Zergatik, diela materiala die areak, urez betetako areak, eta industeko segurtasunez, eta jeisteko hain 8 metro edo, zabaldu behar ditugu 1000 metro karratu edo. Egiteko arazorik ez egoteko, lurra ez jausteko, eta zauriturik ez egoteko. Harrapatuta. Hon joaten manaz, edozein diputazioara Eusko Jaurlaritzara eta esatea, zabaldu nahi dudala 1000 metro karratu, gainera aztarnategi ez eta aztarnaz beteta, eta behar dudala, ez dakit, 2 milioi euro hori egiteko, ez dut uste posible izango. Baina ez dut uste posible izango. Hori berko dezu temetera batekin egitzein eta igual komenizaia. Aztarnategia dago areazko arrobi baten, eta iaia guztiz desagertu zen, nik uste dute milagro bat zan hori bizirik edo ukitu barik jarraitzea. Orduan, hor izango zen posibilidade bat, aukera bat, topatzeko gauza oso zaharrak. Baina, karo, nik ezin dute zabaldu 1000 metro karratu akaso topatzeko edo akaso ez. Ja. Porque ez da mediorik jakiteko hori, edo egiten duzu zundaketak egiten ditugunak alakoak die. Egiten duzu eta justu daukazu sortia, eta agertzen da, justu erdian, agertzen da suarrien bat edo ez dago modurik jakiteko, orduan... Eta, klaro, ez da petrolioa. Petrolioa gatik inbertituko dezu, azalduko balitz, baina, klaro, honek edo... Edo etxe bizitzak egiteko edo, dena darakoa. Baina, klaro, hori oso zai izango da. Eta kobasuloetan, Euskal Herrian, ez dago hain depositu sakona horik. Salbu leku baten, topau dugula, eta Asierrekin igual Zierbenan, hor dago kantera bat bebai Bilboko portu aurrean, eta hor agertu ziren koba baten oso, edo sima baten oso txikina, hor ia eskututa, oso garai, 600 metrotan edo, hor agertu zen animalin arrastoak nahiko zaharrak. Zaharrenak segurazki ukiko dute 800.000 urte gutxi gora bera. Orduan, badago posibilitatea alako topatzeko, baina izango da, esaten zuet, izango da txiripaz. Txiripaz. Ari gara, egon gara saiatzen lekuak topatzen eta zundaketa sakonak egiteko basuretan, eta inoiz ez gara pasau 300.000 urtetik. Ikusten dezu zientzialariak ez dira izaten nola oso optimistak, ez pare, segurura jotzen dute. No, seguraz, egon behar da nonbait. Egon behar da nonbait, Atapuerkan egoten bada, hemen egon behar da nonbait. Baina edo desegina dago, edo iskututa dago, gertatzen da... Edo diru asko behar da. Atapuerkakoa, esango zuet, bere momentuan, gaur eguna infamatuak diren kobasuloak, ez zien bere momentuan ikusten, guztiz tapauta zeuden. Egin zuten trintxera hori ferrokarrilarena, eta hor bere trintxeraren paretan agertu ziren alako aztarnak. Hori egiten ez baduzu, ezin izko izango zen topatzea. Enan martzen autopista bat. Bueno, holako zerbait iberko. Zesan oso altu. Seguro batek daukala ideia magikorik hori. Bueno, orduan, jabak zein da zure ezkutuko ametsa. Hori da. Ez da erresa izango, baina, bueno. Bueno, badaukagu denbora. Pasatzeko eta saietuko gara. Suerte. Bai, eskerrik asko. Pasako die txanda agindu bezala denbora ondo egialako betetzen eta galderak izango dituzue pentsatzen den. Ez lotxatu. Lotxatu die. Bai, jo.
Baitu. Gaiarekin ez duzu ikusi handirik, baina etorri zen burura. Eta, badago fundazio bat Euskal Herria eta Kanadako eta horko Apaizako Beto eta Alba Olakoekin eta Xabi Otero eta Atlantiarra, bai, hori. Eta horiek, itxuraz, estatu batuetan badago provizio izeneko aztarnatik bat, eta horra aurkitu omen dira zelantza puntak edo horrako gozeak oso hemen aurkituakoen berdinak, baina paleolitikoak. Horran, horiek esatzen zuten, solutren garaian pasaziela Amerikan, eta dana gelauta zeola, eta hori buruz zeu esatzen zuen. Nik argi eta garbi, ez dago inongo frogarik hori esateko. Eta nik uste dute hor egondala konfusio itxela. Eta konfusio izan da, justo Cloviseko kultura horretan, ari dire egiten tresna berezi batzuk direla piezas foliáceas, oso meak, oso ondoinak, daukate egiteko teknika berezi bat. Olabia lantza fin batzu bezala, foliáceas ostoaren forma. Daukate gutxi gora bera, zaharrenak eukiko dute 12.000 urte. Solutre garaia ematen da Europan orain dela 20.000 urte. Orduan dago 8.000 urte, aztekoz dago 8.000 urte aldea, nahiko aldea da. Egia da, solutre aldian, Europan egiten diela alako tresnak. Alako tresna finak. Baina bebai egiten die kalkolito garaian. Eta bebai egiten ziren esteletiense garaian daukala orain dela 40.000 urte. Eta bebai alakoak egiten dira Hego Afrikako erdi paleolitoan. Eta Maiako garaian bebai egiten ziren Amerikan. Eta Asiako parte batzutan alakoak bebai egiten ziren. Orduan, honekin zer esan nahi dut. Naiz, azteko, harria lantzeko justu hori da, gaina bere gaia. Da nire gaia, presetik. Bere gaia egiten gaia. Harria lantzeko, zuharria lantzeko, justu, aukera batzuk dauzkazu. Halako teknologiarekin dauzkazu aukera batzuk, mugatuak. Eta orduan batzutan gertatzen da konvergentzia moduko zehozer. Eta, klaro, mugatua denez eta teknika oso antzekoak direnez, askotan, klaro, zuk eukitzen baduzu, hiltzeko tresna bat behar dut, eta zekei behar dau, punta, adibidez. Zenbait lekutan agertuko die tresnak puntarekin. Horrek ez du esan nahi, bi horien kultura horien arteko lotura zuzenik dagoenik. Bada taluak egitea, asmatu da bezala behin eta berriro leku desberdinetan eta garai oso desberdinetan. Gauza bera, teknika bea, asmatu da behin eta berriro. Egia da, hori oso ideia erakargarri izan zen, ari ziren saiatzen frogatzen, nire ustez ez dute lortu eta ez da gertu inolako, baina badau jarraitzaile sutsuak. Teoria horien jarraitzaile sutsuak. Eta hau da nahiko, hemen Euskal Herrian ez dut ikusi alakorik, baina Amerikan adibidez, Ipar Amerikan, nahiko arriskutsua bihurtzen ari da. Ze dau talde batzuk direla talde supremazistak eta Ku Klux Klaneko jende hori, eta horiek esaten dute, hau teoria hau egiazkoa da, eta esan nahi dau, lehenengo biztanleak Ipar Amerikan zirela Europarrak eta txuriak eta ez indioak horiek etorri ziren geroxeago. Orduan, teoria hauek oso erakargarria die, baina frogatzen ez baduzu, hobeto da... Eta da oso adibide hona, nola... Alde batera ustea, bai. Ideia zientifikoak, ideologikoak ere bihurtu daitezken, eta erabilik justifikatzeko zure ideologia hori, ez? Azkenian guk txuriok eraman dugun, nola asmatuko zituzten indioek horrelako teknologia. Oin adibidez, bebai dago mugimendu antzekoa, klaro, esaten dute,
ADN analiziak egin ezkero, ematen dau, Neandertal ADN gehiago daukagunok gara Europarrok. Bai. Orduan, dauz talde batzuk Amerikan, ari direla egiten bere ADN analiziak, jakiteko abertzen nolako ze portzentaia daukaten, eta hori izateko froga bat, esateko gu ez gara beltzak, gu ez gara ez daki zer, gu gara Europarrak eta Neandertalak tarte batean, eta hori da benetazko arrasarik onena, no? Eta hori, da oso tristia, eta da hori, tolestea, arkikuntza zientifikoak gauza txorakeriak esateko. Bai, bueno, arriskutsuak, txorakeri arriskutsuak esateko. Bai. Hanak aipatu du Neandertalen irudi berriaren osagaietako bat dela hizkuntzarekiko, hizkuntza gaitasuna, eta hori ez da gehiago lan. Baieztapen hori itxeko, ze evidentzia edo nundik iritsi zarete edo iritsi dira? Bale, dauz bidez berdinak. Lehena izango zen paleoneurologia. Dauz talde batzuk ikertzen garunaren parteak zertarako gaur egungo evidentzia hartuz, aztertzen Neandertalen garezurraren zeakiten duten moldia eta ikusten dute eta hor agertu die gune batzuk, area de Broca adibidez eta gune batzuk omen daudela hizkuntzarekin relazionatuta. Gero, dau aparato fonadorea, eta horbe bai agertu die arrasto batzuk oso gutxi, baina agertu die batzuk die oso antzekoak eta hortik gurekin konparatuta oso antzekoak eta hortik dakigu soinuak egiteko kapazak zirela. Eta gero da beste evidentzia, eta nik uste hau dela definitiboa, kultura transmititzeko behar duzu, eta kultura komplexua, Neandertalen moduko kultura bat transmititzeko. Lenok irudia jarri zazu, igual, hor adibide hau edana dia Neandertalena. Bai, horretako behar duzu hizkuntza bat. Bestela, eta esango txuet. Hau ez dakit ikusten da. Bueno, hau da rekreazio bat zelan Neandertalak erabiltzen zituzten hori eta apaingarriak eta hori zelan egiten zituzten zenbait simbolo eta kobasuetan, adibidez hartu kontzak eta zulatu eta okrerikin nahaztu eta pintatu eta hori erabiltzeko ezakigu apaingarri izan dugu, baina igual zeken zerbait edo, bueno. Igual estatusa markatzen zuen, taldia... Hau zen jarri duz, azken aurkikuntza da oso polita da. Oso polita. Badauko baten Brunikelkoan dagoela Frantzian, eta 300 metro... Pelotaiteko eta bernoiz beten ematen hau. Bai, zu ez sartuko eta nire sartuko. Ez pentsa. No, baina 300 metrotara dagoela hor, zirkulu bat egin da, estalagmiten zatitxoekin, eta hor egin zituzten Neandertalek zuteak. Zertarako, ideaik ez, baina interpretazio bat da akaso izatea zerbait ritual edo simbolikoa. Eta gero, hori, hilobiak eta hori transmititzeko, halako gauza bate, ehortzen baduzu gorpu bat, horren atzean dago pentsamendu abstraktua. Bestela, usten duzu gorpua hor, eta pentsamendu abstraktu horiek azaltzeko, transmititzeko eta dana behar duzu hizkuntza. Zenolakoa, jakinda zeukatela aparato fonadorea eta soinuak egiteko kapazidade hori, eta kultura transmititzeko beharra eta bazaukatela, nik uste dute segurazki eta ez daukatu darik hitz egingo zutela. Gero entzumenare bazeukaten guria bezalakoaz, belarriko ezur txiki horiek, hori da. Inigo Martinezen eta horiek esan. Bai, oso antzekoak, orduan. Oso antzekoak, orduan, entzuten modua ere zan gurearen antzen. Karo. Nik beti esaten dut, adibidez, aztarnategietan, aztertzen harritresnak, ikusten dugu harritresna lantzeko modu oso konplexuak daukatela,
Eta hori azaltzeko, erakusteko eta transmititzeko zelan iten dan hori nahiko zaila da. Eta gainera jarraitzen dute arau batzuk oso finkoak, aztarnatek batzutan. Eta ikusten die daukatela arau teknikoak. Egiteko gauzak egiten dute modu baten eta ez beste modu baten, naiz eta beste aukerak egon, egiten dute modu baten. Hori ikusten baduzu, pentsatzen duzu dauzela arau sozialak, eta arau sozialak baldin badaude, ez dago beste erremediorik halako arau sozial konplexuak esateko gauzak ez die egiten modu honetan, egin behar diren modu honetan, eta egiten baduzu beste modu honetan igual zigorra edo daukazu, halako arau sozialak edatzeko eta transmititzeko eta indarrean jartzeko behar duzu. Nik uste guztiz beharrezkoa dela hizkuntza bat edukitzea. Orduan ez jo erantzun, lehenengo galderari eta galdera potoloari eta planteatuta genduna, orduan zerk egiten du Homo sapiens? Homo sapiens gu zerk egiten gaitu, zer bereizten gaitu, zer daukagu berezia besteekiko? Nire iritzia daukagu... Bai, baina nik ez daukat erantzunik, daukat iritsi bat. Eta nire iritzia da... Hauxe, hasteko. Hauxe... Honek ez du behar bat betetzen. Bai, segurazki beteko zuen behar bat, baina hemen dago beste zehozer. Neandertalek badaukate pentsaera simbolikoa, bai. Baina Neandertalek ez zuten egiten halakorik. Eta nik uste dut gure pentsamendu simbolikoa eta gure gauzak imaginatzeko kapazitatea eta ezberdina zala. Eta nik uste dut hor dago ezberdintasun bat. Eta gero dago beste ezberdintasun bat eta honekin konektatuta dagoena, nire ustez, eta hau iritsia da bai. Gure espezia dauka jakiteko grina ase ezina. Eta horrexegatik gure espezia beti egonda hazten eta beste munduak topatzen. Eta Neandertalak, kasu honetan, zien pixka bat igual konformistagoak. Zeukaten bere herria eta hori biltzen ziren. Gure espezia hasi zen ateratzen Afrikatik eta mugitzen. Ilargian base batin nahi dugu, martera nahi dugu. Hori da. Karbonel konbentzituta dago. Hori da. Transhumanistak. Bai, hori da. Orduan, hori niretzat... Karbonela eta porkako zuzendaritako bat. Niretzat hori dire bereiztasun nabarmenik. Baina hau da iritsia eta ez dago guztiz oinarrituta ebidentziatan, baina bai, egia da, eta hori agertzen da bai liburuan, agertu zen artikulu horretan, gure espezia hazten, demografikoki hazten, eta ez da etentzen. Hazten da. Gure posibilitateen gainetik hau galtzen. Eta argi eta garbi dago, gaur egun daukagu horren evidentzia. Eta Neandertalak ez ziren hazten hainbeste. Edo kontrol gehiago zeukaten bere populazioa hainbeste hazteko. Nik uste dut hori izan behar dela kontrol soziala eta zerbait kulturala. Ez dago evidentzia zeozer biologikorik dagoenik. Nik uste dute guztiz kulturala izan zala. Eta baina gure espezia hazten eta behar ditu mundu berriak eta behar ditu lurralde berriak eta behar ditu baliabile berriak eta horrezatik hori da grin hori ez dakit ez da inoiz azetuko. Hori da gure... Horrek egiten gaitu gizaki. Bai. Hori da. Bueno, ja gau titularra, itzaldi honena, nahi bat ez zerbait esan, bestela komentatuko kanpoan, baina bestela bota, azkeneko... Hori bai. Venga, bota! Vale. Hipotesi bezala, nik udaran irakurri novela bat, eta esaten du, historia izan da lehenengo gerra. Eta izan zen, neandertal batzuk, konturatzen ari dira, bere emazteak antzu direla. Antzutasun tasa oso altua dela. Eta orduan joaten dira, sapiensen gana
master lapurtzera. Hori nobela da? Bai. Laiztigu dute serie bat. Eta orduan, hipotesi bezala planteatzen du, neandertalen emazteak antzua zirela. Ez dakite zergatik edo, eta bueno, ez dakinik horren inguruan hipotesi badagon, ikerketarik egiten ari diran, merezi duen ikerketa egitea, ez, pues ez dakit, kuriosua da, azken batean, ez? Hori planteatzen. Egon lehike zeo zer, Egon lehike zeo zer, ez da, esangotzu zergatik, klaro, lehen esan dudan bezala, neandertal taldeak isolatuta gelditzen badia, halako gauza posibleak die. Azkenian hori, odolberekoak izateak eta ekartzen. Eta ikusi da analiziak egiten adibidez el Sidroneko el Sidron da Asturiasen dagoen koba bat, eta hor agertu ziren neandertal batzuk, amairu edo. Familia bat da. Eta hor ikusi zen, gizonezkoak zirela oso gertu, eta emakumezko bat kanpotik ekarritakoa. Kanpotik ekarritakoa talia odolberetzeko. Hori guztiz beharrezkoa da, talde baten iraupena bermatzeko. Guztiz beharrezkoa da, hori, trukatzea eta pixka baten nahastea. Orduan ezakigu emeak ziren antzua, baina populazio hori talde hori bai. Odolberria bertzutela ere bai. Baina posiblea da, oso isolatuta gelditzen badia, talde batzuk posiblea da lako gaixotasunak edo lako problemak eukitzea, oso posiblea da. Baina holan frogarik ez dago. Eta nik ez dakite posible izango denik, halako frogarik topatzea, baina genetikarekin seguro baietz hurrengo urtetan topauko dutela frogarik halakoak azaltzeko. Nola bukatze zen? Novela? Bai. Ondo? Bai. Bukera bonita. Ointza gaizki. Azkenean egurra jasotzen du. Bai. Besterik? Ez? Eskerrik asko danoi berriro etortzeagatik, benetan. Ez zaizuela damutu. Eta eskerrik asko Buktegiri, deskargatzeko aukera. Buktegi.eusen daukazue deskargatzeko aukera, aldizkaria jarraituko du horrelako gai eta beste gai askori buruz artikuluak argitaratzen, horratzean dauzkazuen nahi badezue azkeneko diseinuarekin eskutan ibili egiteko, harpidetza 20 euro da urtia, eta arredoteko moduko produktu bat danez, propaganda egite dut bildurri gabe. Hori da. Eskerrik asko benetan. Bai, denbora aldetik